Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Mendaroko Goñati pilotalekutik. Gaur hemen izango dugu Ados pilotaren udaberri bertso pilota torneoaren 5. eta azken aurreko jardunaldia Ligaxia faseari dagokionean, eta gaurkoan hemen kukuprakak eta bitxiloreak izango ditugu. Elkarren aurka kolore gorriko elastikoa izango dute soinean Ainoa Ruiz da Infantek, Naroa Etxekoloneak eta Maite Mujikak. Kukuprakek alegia Sebastian Lizaso Botillero bertsolari dutela, eta haiek aurkari Magi Barrokal, Irati Zabala eta Irantzu Etxebeste bitxiloreak izango dituzte. Elastiko urdinarekin jardungo dutenak Aitor Sarriegiren aholkuak eta kontseiluak entzuten. Aurkoan Aitor Mendiluze ordezko etorri zen, baina aurrekoan Olaberrian Aitor Mendiluzek egin zituen Sarriegiren ordezko lanak, baina gaur hemen da bertsolari titularra Aitor Sarriegi. Eta hauxe esan da, eta kontuan hartuta bi jardunaldi besterik ez zaizkigula geratzen, eta sailkapenaren 2., 3. eta 4. tokietan katramila handia dagoela. Sailkapena ekarri nahi izan dugu bertako emanaldira, kontuak beko postuen eta goikoen borrokan zer nola ditugun zeuei kontatzeko. Sailkapen buru dira partida guztiak jokatu dituzten mitxoletak, eta jada sailkapen burutzaz gainera finalerako txartel bat hartua dute Jere Iturriagak, Olatz, Ruiz de Larramendik, Ane Mendiburuk eta Maialenak izu. Finala bihar 8 izango da Azpeitiko frontoi txiki pilotalekuan, eta hemen saltxa-maltxa 2. postutik 4. bitartean. Hain zuzen ere, 2. gaurkoan azken jardunaldia duten kukuprakak izango ditugu, dauzkagu orain arteko lanarekin puntu bat eta -7 aberaxa dute. Gaur azken 2 partidak haientzat, eta gehienez ere 3 puntu lortzeko aukera izango dute hauek. 3. postuan oraindik jaialdi pare bat falta zaizkion bitxiloreak dira, puntu batekin eta -8 aberaxarekin. Eta 4. postuan eta jaialdi baten faltan diren eguzkiloreak, puntu bat eta -23 aberaxarekin. Azken bi taldeak, bitxiloreak eta eguzkiloreak, azken jardunaldian ariko dira Etzi Iruñean, eta elkarren aurkako lehia hori Etzi ikusi ostean jakingo dugu zein den Azpeitiko finalean mitxoleten aurkaria. Gauzak oso estu, pilotazalea ez dut uste kexatzeko moduan izango denik, eta pilotariek behar bada tentsio puntu hori nabaritu dezakete. Jere Iturriaga, arratsaldeon. Gauzak estu, eta pilotazalearentzat emozioa beko postuen borrokan goitik eta betik. Alaxe da ez, azkenen horre mitxoletak kasu honetan 5 puntun jabe izan da finaleko txartel hori lortu du, baina Azpitik gauzak oso estu daude ez, denak daukea aukera finala handi hortan eoteko, eta ikusiko da ez, gaurko jardunaldik desente markatu dezake bide hori, eta gero esanik ez, iganden lauriten jokatuko den horrek ez. Eta markatze hori behartzea izan daiteke, 3 puntu lortuko balitu taldeetako batek, igandeko finalista edo balizko finalista 5 puntu ez 3 puntu lortzera legokelako behartu, eta beraz presio erantxia ez hartzeko aukera izango du gaurko jaialdiak, eta bina berdinduko balute berriz, gauzak zabalik, gaur baino are zabalago. Baina kukuprakak nik uste bi beharrezkoak dituela, ez, aukera mate eukitzeko, zaizan, menbukatuko lukea, eta menbukatuko lukea bere ibilbidea, eta bitxilorek aldiz, iganden beste aukeratxo bat 2 puntu eukiko lituzka jokoan, ez, baina kukuprakak, gaur dauka bere azken jardunaldie, eta beharrezkoak izango ditu 2 puntuoik, finalen eoteko aukera matizateko. Arratsaldeko 5 eta 20 aldera etorri da bertara kukupraken Botillero Sebastian Lizaso, eta Maiteri galdetu dio, gaur biak irabazita ere gauzak nahiko azail, eta esan diot Sebastian, oraindik gaur 2 partida eta 2 puntu dituzue jokoan, zeuen ibilia gaur burutuko da, baina oraindik ere badute aukera txoren bat, eta 2. haiek dira, baina noski, gaurko eta igandeko puntuak eta kontuak argitu eta batuetak kendu beharko dira. Mintxoleten aurkaria zein den erabakitzeko borroka hori klarutu da den, garbitu da den. Alaxe da ez, estu, polit ere aldi beren ez, azken momentu arte emozio horrei eustea, eta ikusiko du, gaur bi norgeia okaundu ikustea etorri gaunea Mendarora, Lauterdin eta binaka ikusi beharko da ze estrategekin ateatzen dien bitaldek, eta ea 2 partidu handi ikusteko aukera daukeu. Kolore morea du talde kukuprakak, eta bitxiloreak aldiz horlegiz, horiz hariko dira
behiegiz, baina koloreak, taldearen koloreak horiek badira ere, gaurkoan gorri eta urdin izango dira, oi bezala, gorriz kukupragak eta urdinez bitxiloreak, eta ea ze estrategia hartzea erabakitzen duen talde bietako bakoitzak, hemen lauterdirako hautaketan egon daitekelako agian, partidako gakoa, gero binekakoan ez daitezen gauzak erabat amildu, eta gauzek eta partidak orekatuta jarrai dezan. Bai, ikusiko du, ez? Nik uste dut, bueno, aurreko txandan behintzat Mitxolenten kontra bitxiloretan maili bera ibili zen lauterdin. Nik esango nuke estrategia bera errepikatzeko aukera asko daudela, lauterdin ongi moldatzen delako. Eta nik uste gaur kukupraketan aldiz, aurrekoan ez bezelan haino aterako den berriz sentsazioa dauket, ez? Lauterdin jokatzea. Bi taldeetan ere bi aurrelari dira, kukupraketan Ainoa eta Naroa aurrelari dira, eta aurrelari eta berriz, Maili Barrokal eta Irantzu Etxebeste aurrean jokatzen dutenak eta atzelari postuetan normalean hala diharduen Irati Zabala. Eta bada zer ikusten dugun, Irati Zabala atzo Gasteizko Zaramaga auzoko torneoan aritzetik dator, finalerdia izan zuen eta galtze egokitu zitzaion, baina gaurkoan hemen jokatzeko ez dauka inolako estakururik, eta bada zer ematen duen gaurko jaialdiak. 6 pilotariak azkenengo beroketarik egiten ari dira, kukupraketan Maitek aipatu dit estrategia zehaztuta daukatela jada etxetik ongi pentsaturik ekarria, baina badazpada kantxaratu arte eta jende aurkezpena egin txarongo dugu. Kukupraken lehen erabakia zein den ikusi eta bitxiloreetan aurkari zein jardungo zaien jakiteko, eta gero hortaz, binakako partidan, zein lau pilotarik aritu beharko duten jakiteko, kontu horiek guztiak. Jende aurreko aurkezpena egitera datozenean argituko zaizkigu, berehala, alegia.
gaurko honetan epaile lanetan ariko den Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria deikari zaie jaialdiko 6 pilotariei, oraintxe dira kirol jertxeak erantzen Ainhoa Ruiz da Infante eta Naroa Etxekolonea, oraindik erantzi gabe dira kantxan azkenengo pilotakadak jotzen eta azkenengo beroketariketak egiten diharduten Zabala, Etxebeste eta Barrogal, eta berriz ere atzetik oiua Jon Uriak, arratsaldeko 6 eta 18 minutu badira, jaialdia atzerapen pilin batekin hasiko da, baina dena prest da hemen lanari hasiera emateko, badoaz, atxeden setera kirol jertxeak erantztera, Irantzu, Irati eta Maili ere, eta une batetik bestera jarriko dira Bitxiloreak eta Sebastian aurretik dutela, tartean epailea eta atzetik Aitor Sarriegi darraiela 6 pilotariak, eta badoaz, kantxaren erdira jendearen aurreko aurkezpena egitera, eta gu ere lan horrexetetara goaz. Hain zuzen ere, 6 pilotariak eta 2 bertsolariak aurkeztera. Arratsaldeon ona Mendaroko Goñati pilotalekura etorri zareten bertsozale eta pilotazale guztioi. Udaberri torneoaren 5. jardunaldiari hasiera ematear gara. Gorriz gaurkoan Kukuprakak, Ainhoa Ruiz da Infante, Naroa Etxekolonea eta Maite Mujika Sebasti. Eta Urdinez aurkari, Irati Zabala, Maili Barrokal eta Irantzu Etxebeste Bitxiloreak Aitor Sarriegirekin batera. Epaile lanetan Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria. Eta orain hoi bezala bertsolarien hasierako agurrak entzuteko txanda da. Ba. Arratsalde on sasoi betean etorri dira gorriak, berotu dira giharrak eta zabaldu dira begiak, horretaraxe behartzen gaitu zailkapenaren premiak, irabaztera etorri gera, bakarra ez ezik biak. Arratsaldeon guretzat ere, tokatzen zana hauxe da, Bitxiloreak indartsu gatoz, aurrera eta atzera, sailkapenean puntu banakin, egonagatik antzera, gu bietara etorri gera, jokura eta jolasera. Bertsolariak akaso jolasera etorriko ziren, ez dut uste, jolaserako aldartean egongo direnik, pilotariak ordea, txapak kolore gorria erakutsi du, eta beraz, Kukuprakek izango dute partidari, lehendabiziko partidari hasiera emateko ardura. Maite, Naroa eta Ainhoa geratu dira pilotako ere izan, baina zein pilota ere biliko duen argitu duena, Ainhoa bere izan da, eta pilota argitzeaz gain, nork aritu behar duen ere garbi geratu da. Bai, nik uste baietz, ez, azkenen ikusten denez behintzat erabakie goengoan alartu du, Ainhoak jokatzekoa, Urdinekor hitzeiten ikusten ditu, baina bueno, nik uste beraiek argi eukiko duela momentu honetan zeinek jokatuko donez. Aurrelari bi badira, talde hartan, talde gorrian bezala eta beraz aukera zabalago aurrelari bietakoren batentzat, edo atzelariarentzat, baina nik uste hoi bezala Maili Barrokal izango dela gaur ere, pauso bi aurrera berak eman ditu, eta aurrelarien arteko lehia izango da, lautardian Gorriz, Ainhoa Ruiz da Infantek jokatuko du, eta berari aurre, Urdinez Maili Barrokalek egingo dio, oraintxe pasadio pilota Bergararrak Otxandiarrari, eta
azkenengo boteak eragiten ari zaizkiolarik, badator sake ateratzera, pilota zaleen txalo artean, Ainhoa Ruiz de Infante, martxan da gaurko lehendabiziko partida, Gaiolakoa, pilota bizia antza denez, 5 sakeari erantzun dio Maili Barrokalek, Ainhoak txokoan jokaldia, iritsi eginda Maili, gero ireki, zabalaldera biatu behar Bergarrak, baina bildu. Ainhoak txokoan barren utzi du, baina zehaztasun handiegirik gabe, txokoan barren aluze Mailik, Ainhoak eraman, Ormabikoa Mailik, eta tanto bigaina, bat eta huts, tanto politadekin hasi da partida. Bai, sakea oso ona izan da, Egia da, zuk esan duzu bezala bizi-bizi atera dela pilota hemen 5 kuadro inguru hontan, sake oso ona izan da, eta errestoare bikaine, alture emanez oso ongi errestatu do Mailik, eta aurreneko tanto hontan Maili oso sartuta partidun, eta tanto bikaine lortuz, bipareta inez. Ezker paretan naiz zola nahiko igatuta daude, baina ez dut uste arazo handiegirik eragingo dionik horrek pilotariari, zorutik gertatzen baita pilota. Lehen ere probaketan ibili zarete eta hori ikusi dugu, zorutik garbi gertatzen dela pilota eta naiz eta igatuta egon baldintzak onak direla, jokatzeko egokiak direla. Bai, ikusi da ez, tira ikendola lurrek, guain esake hontan eskubira atera do Mailik, baina azpi-azpitik eta gorputzera etorri zaio Ainhoari ez. Garrantzitsu izango da ongi jartzea pilotari, saketik mina hundik ez zileko. Eta baita markagailuan aurkariak alde handirik arrez dezan ere, partida hau 18 izango baita, eta ez 22 txapelketa honetan Kaiolako lehiak 18 dira, eta beraz baten batek aurrea azkar eta handiegi hartzen badu, alde handiegi hartzen badu, gero kalteagian aurkariarentzat konturatzerako iristen baita, 18 tantoa nahi baino lehenago. Bai, alaxe da ez, lau tantoko alde hori daola ematen du, baina motzago egiten da ez, 18 tanto hori azkar etortzen da, eta oso garrantzitsu izaten da lauterdin oso ongi hastea ez, eta aztea ireki gabe arerioak markagailu, konfiantzakin seitzeko eta aukerak izateko amaiera arte. Eta ez da ohiko orain ikusten ari garen piloteo altuera handia ematen ari zaizkio pilotari bi aurrelariak, eta aurrelariak lauterdian hala ikustea ez da normalean ohikoena, baina gaur pilotalekuaren ezaugarriei tankera hartzeko hartuko zuten horretarako deliberoa. Mailik eta Ainhoak, tanto luze hau ere lauterditik aurrera eginda, pilota jo Ainhoak eta pilota ez ezik baita Mailiren bizkarra ere, baina ez du deus, Bergararrak antza denez. Eta ez dakit zer erabaki duen Jon Uriek, tantoa urdinei ematen epaileak aukera bi izan ditzake, tantoa errepikarazi edo aurkariei eman, baina pilota horrek berako bidea hartuko zuela erabaki du Jonek, eta horregatik egokitu zaio 3. tantoa Maili Barrokali. Bai, hori epaileek igarri behar dio pixko bat ez, pilota horren norabidean horazin, Jonek kasu honetan, azpira zijoala, iritzi dio, eta, tantoa urdinen alde. Eta Ainhoaren aldetik inoenako kexarik ez, Maili ondo dagoela ziurtatu du, eta aparteko eragozpenik gabe, berriz ere lanean da Bergararra, eta baita haren pilotak adei erantzunez Ainhoa aurkaria ere. Mailik jokaldia txokora eraman Ainhoak berriz ere aukera edo zer egiteko, dejada azkenean Ainhoak ireki eta atzerak etorri berri izan du Mailik, baina jaso txokoan dejada oraingoan Ainhoak iritsi eginda Barrokal, Ainhoak zabaldu punpagoran eta eskuinez gero atzera Mailik, boleaz punpa egin gabe jarri du pilota frontitzean, eta oraingoan berarentzat aukera, txokoan dejada ona Mailik, iritsi egin da Ainhoa, eta pilota atzeratzea erabaki du. Eta hori ez da bueltan izango, 1 eta 3 egin du lehendabiziko tantoa Ruiz de Infante bizkaitarrak, eta partida hasiera oso gogorra, 4 minutu eta 5 segundo besterik ez dira partidari hasiera eman zaionetik, baina tanto gogor eta piloteatuak ari gara ikusten hasierako 4 minutu hauetan. Bai, asko borrokatu duen tantoa Ainhoak ez, defentsalan ona inda, bere aukera azkeneko ontan ongi baliatuz, eta alde batetik beste ebilide tantontan ez. Berotzeko ongi etorriko zaio, baina garrantzitsu ere aurretik ongi berotuta dotea ez. Batzutan olako tanto pilotak kada asko kontanto bateke bestela igual giarrak hor moteltzen dizkizo, hasieratik beroketa ongi inez badao, eta garrantzitsu aurreko beroketa hori ongin izana. Estreñako lausakeak Mailirenak izan dira, gaiztoak, eta orain Ainhoak etekinik ateratzen dion bere ezaugarri bizi horri sake bueltan zabalera, 2. tantoa lortu dute, Kukuprakek 3 pilotak da jo behar izan eta gero.
Bai, saketik ez, Ainoa eta Mai bera, biekti esakatzaia hundik, eta partidu hontan bertan saketik asmatzen dunak asko eukiko doine ez. Saketik mine egiten delako, ikusten da lurretik bizi ateatzen dela, eta saketik zuzenen ez bada, bigarren pilotaka da mamine ingo duelako. Arnasari buelta ematen ari zaio Ainoa, pilota ez dakit nora joan den, geure Maiaren azpira etorri da, Maite Gartu eta oraintxe pasadio Eulatearrak Bergararrari, Mai Barrokali eta Maiek segidan Ainoari Otxandiarra sake ateratzera abia dadin nahi duen garaian. Bator horrik aldian Bizkaitarra sake gaizto hau ere, seiterditik bueltatu Mai Barrokalek eta aukerakoa sake bueltan txokoan dejada eta tanto iruna markagailuan, 3 pilotaka da eta azkar partida berdintzea lortu du Ainoak. Bai, saketik mina hundie ez, ikusten da bizi ateratzen dela pilota, oain bosterdi pasan 6 entzeon Mai eta ezkerakin osongi eramando pilota hori, baina gida sakea oso sona izan dela eta bigarren pilotakadan gaina txokoan indako dejada horrekin bikain asmatu dola. Pilota bi dauka talde bakoitzak erabakitzeko eta orotara 4 dira saskian dauden pilotak eta orain artean bi aurrelariak bere joko ezaugarriei hoberen datozkion pilotak aukeratzen ikusten ari gara, pilota biziak alegia. Bai, saskin daun pilota bizina ateatzeko zalea da, ez? Minuta huts asita ezin naiz lasaitu, Laura heldu da eta hobez amaitu, bitxiloreak pixkat urduritu gaitu, ta horrela jarraitzeko hobez jarraitu. Hasiera naiz eta ez gendun neurrira, Ainoa lortu dezu naizen dundiz dira, bat aurretik angoaz jarrita begira, segi zure bidetik urduri jarri da. Zu lasai ez dagota hain urdurituta, ta zu ere lasaitu ez da zure kulpa. Hasieran bezala hortzak estututa, atsedenak mesede egingo dizuta. Zer gertatu liteken zaila da jakiten, Barrokalinekea hasi